Bueno, egunon guztioi, ongi etorriak. Udako ikastaro honetara, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Euskal Herriko Unibertsitateak lankidetzak antolatzen duten udako ikastaro honetara, gobernantzari buruzko ikastaro honetara. Diputatu nagusia, Batzar Nagusietako presidenta, Eusko Legebiltzarreko presidenta, lehiakortasunako sailburua, diputatuak eta gainerako guztiak, ezagun asko, lagunak, asko eta asko, ongi etorriak. Ez naiz ni luzatuko sarreretan, ze gaur egun oparoa daukagu, jende asko hitz egiteko eta gai interesgarriak. Legealdi berri honetan, diputatu nagusiaren gidaritzapean eta baita ere gobernantza eta gizartearekiko harremanen diputatuarekin lankidetzan, kezka bat jarri zen hasiera-hasieratik mahai gainean. Kezka hori izan, hain zuzen ere, herritarrak urruti daudela politikatik, desafekzio politiko handia dagoela, mundua asko aldatu dela, erakunde publikoen duten eragina asko murriztu dela, ezagutza falta handia dagoela, politikaren balioak behera egin duela, neurri handi batean, eta hori ez da Euskal Herriari eta Gipuzkoari eragiten dion gauza bakarrik, baita ere eragiten die, nik esango nuke mendebaldeko demokrazia guztiei, baina kezka hori ardatz nagusitzat hartuta, etorkizuna eraikiz programa jarri zen martxan. Zer da etorkizuna eraikiz? Etorkizuna eraikiz Gipuzkoako Foru Aldundiaren programa estrategiko bat da, gabineteak, diputatu nagusiaren gabineteak eta gobernantzako diputatuaren departamentuak elkarlanean daramaten egitasmoa, programa, eta helburu nagusi bat du. Eta da, hain zuzen ere, etorkizunari buruz pentsatzea. Ikusten duguna da, jendeak eskatuta dagoela etorkizunarekin, eta etorkizuna lantzea, pentsatzea bi zentzutan. Alde batetik, zer nolako etorkizuna nahi dugun, paradigma aldaketa baten aurrean gaude, gure eguneroko bizitzan ikusten dugu aldaketa hori, gure alabek mugikorra hartzen dutenean, telebistako albisteak ikusten ditugunean, gure enpresetan dauden aldaketak, eta hainbat gai berri jarri zaizkigu mahai gainean gure eguneroko bizitzan. Aldaketa klimatikoa, konziliazioa, enpresalen aipatu dudan bezala, unibertsitateak mundura irikitzen ari dira. Alegia, agenda politiko berri bat dago hor kalean, gure eguneroko bizitzan, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak agenda politiko horri heldu egin nahiko lioke. Lehenik, datozen helburu eta herri politikez gain, etorkizuna orainaldira ekarri nahi dugu. Eta bigarren elementu nagusia, nik aipatu nahiko nukeena, sarrera hontan da, agenda politiko hori ekarri nahi dugu orainaldira, baina aldi berean, ez dugu edozein modutan ekarri nahi. Baizik eta iruditzen zaigu etorkizunean lana egiteko beste eredu batzuk landu behar ditugula. Bai herritarrekin eta baita ere gizarte antolatuarekin edo gizarte eragileekin. Eta horri heldu diogu programa etorkizunarekin, programarekin duela urtebete hasi ginen, eta gaur hasten den udako ikastaro honen helburua ez da bakarrik bestei entzutea, baizik eta parte hartzea, elkarrizketa aberats bat izatea. Ez gatoz ikastaro honetara autokonplazentziarekin edo marketingerako programa bat erakusteko, baizik eta espiritu autokritikoarekin ikasteko, eta ea denon artean lortzen dugun hori, etorkizun hori orainaldian lantzen hastea denon artean. Joango naiz gero aurkezten ponente bakoitza, dagokione momentuan, baina sarrera honetarako gustatuko litzaidake Gipuzkoako diputatu nagusia aurkeztea eta aurrez Euskal Herriko Unibertsitateko errektore ordea den Agustin Erkiziari emango diot hitza eta gero ekitaldiari hasiera emango dio edo sarrera egingo dio Gipuzkoako diputatu nagusiak Markel Olano. Eskerrik asko denei etortzeagatik eta ea egun pare hau erabat oparoak zaizkigun. Mila esker.